Eskerrik asko, eguek bihurtzeko. Gaur, hemen urbilu garen guztiak, herriaren borondatearen islara gara. Gaztetxeak behar ditugu, kukutxa bezalako gaztetxeak. Auzo guztietan, herrietan, beharrezkoak dira gaztetxeak. Kukutxaren kontra, enpresa espekulatzaile bat joan egin du, berarekin topatu dugu, baina berri zaigu, gainetik pasatuko dugu. Ez gaituzte botako, eraikina zutunik dago. Bihar, epaile batek itxegin behar du, ea eraikina botatzen duten edo ez. Horren arabera, mobilizatu egingo gara. Asi que, adi egon bihar, eta depende zein dan erabakia, gauza bat egingo dugu, edo bestea. Hurre! Bia, prinsipioz, berri horrenduko gara hemen sortxiretan. Gaur, baina dugu gehiagoekin. Orain, deskantzatuko dugu pizka bat, bihar indartzu etortzeko, eta gure oiuak entzun bezatela, gu gara herria, gu daukago arrazoia, kalera gurea dira, gaztetxeak beharrezkoak dira. Inork ez dugu esan behar nola antolatu behar garoen, pertsona askeak gara, kriterioarekin. Kultura behar dugu, hori era kultura, eta ez hainbeste polizia, sarraskiak egiten gure kaleetan. Asi que, adio don bihar, eta hemen ikusten dugu berriro ikar, eskerrik asko!